Eskiatzaile bat eta kamera bat helburu berarekin bat eginda eta emaitza ikusgarria oso. Ikusi bestela, irudiok ez dute azalperik behar ezin hobeak dira eta. Urboa Servir film frantseseko irudiak dira joan den udazkenean estreinatu zuten eta San Lariko Freeride Film Festivalean izan zen ikusgai beste hainbat pelikularekin batera. Hain justu ere, abenduan, 8. antolatu dute zinemaldia Frantziako Pirinioetako herri horretan. Festivales como este activan la vida artística dentro de los Pirineos, que a veces en la montaña nos falta un poco de actividad y otras cosas que no sean solo el deporte. Y esto es perfecto porque es una actividad relacionada con el arte y el deporte, entonces es perfecto. Juk Navarro freestylerra eta DJ-a 8 epaimaikidetako bat izan zen. Monika Font Andorrako snowboardlariak ere epaile jardun zuen. Bien aimé tous les films qu'on a vus jusqu'à présent parce qu'il y a un peu de tout. Il y a des films qui présentent vraiment un peu les voyages, la culture, où ils vont, plus que le ride ou l'action. Et puis il y a des films qui c'est cinématographie aussi qui sont très bons. El criterio para juzgar las películas pues es complicado porque puedes verlo de una manera muy amplia. Puedes ver la parte deportiva, la parte de los riders, más la acción, y puedes ver la parte más artística, donde tiene relación con la cinematografía y todo esto. También hay una categoría que es el Spirit to Freeride, que un poco es el mensaje, el espíritu del festival. Y bueno, también una visión un poco personal, de mi punto de vista personal. Hasta ahora me ha llamado mucho la atención una película documental que es un viaje a Afganistán, se llama White Silk Road y creo que la película es australiana y me ha gustado mucho por el mensaje, la cinematografía también, por la fotografía y me parece también la opción más radical dentro de este festival, pues un viaje arriesgado y es un periodismo ya casi de guerra, ¿no? Amairu film luzek eta 4 laburrek hartu zuten parte lehiaketan eta gehienetan ospe handiko eskiatzaileak eta snowboardlariak ageri ziren. Everything about it just told me like you've never remotely been in a place like this. Jeremy Jonesek esaterako Farther aurkeztu zuen urrutiko mendien bila eginiko saioa. Zapaldu gabeko muturreko tontorretara jotzen du snowboardean malda ia erabat vertikalak jaisteko. Ausarta benetan. When everything lines up perfect, we get to stand on top of these beautiful lines and bomb down. La selección aquí ha sido muy bueno porque hay una diversidad de películas, han habido cortos, largos, algo más publicitario, otro más de documental, de experiencias, así que es bueno porque es muy diverso, puedes ver de distintas cosas, así que es muy entretenido, me gusta. Festivaleko nobedadetako bat workshopa izan zen. Bertan, errealizadoreak, ekoizleak, riderrak eta film banatzaileak elkartu ziren.
On a échangé sur les différentes possibilités de distribuer des films et aussi sur les différentes techniques et l'évolution de la distribution digitale par rapport au DVD, qu'est-ce qui pourrait arriver dans le futur et aussi quelles sont les meilleures façons pour rentabiliser un film du côté producteur. Est-ce qu'il faut passer avec des sponsors ou est-ce qu'on peut se sponsoriser soi-même en faisant des productions qui sont rentables sur la vente digitale, télé ou via YouTube. Nil Torremotxa ekoizle espainola izan zen workshop horretan parte hartu zuenetako bat, bere azken filma ere aurkeztu zuen festivalean. Lan horrek Aran in Edit du izena eta Pirinioak eta Aran ibarra erakusten ditu. Oso estetika zainduko lana da eta zinematografia ere arretaz egina dago. Festivalean 6 sari banatu zituzten, horietako bat jakina Raiderriko onenaren saria. Irudiotan ikusten ari garenak eskuratu zuen Candid Tobexek, Few Words bere azken lanari esker. Europako free eskian aitzindari izan denari gorazarre egin nahi izan zioten epaileek sari horrekin. Cette année, les gars ont vraiment super bien raidé. Harakiri ekoiztetzeak eginiko turne du patron, lan divertigarriak beste sari berezi bat eskuratu zuen. Izar handirik gabeko filma da, baina snowboardaren garaira garamatza, batez ere lagunekin gozatzeko. Erregistro aldaketa orain. Imagina izazue bi lagun Alaskan barrena 11 eguneko zeharbidean. Zibilizaziotik aparte, eski parea, hotza astintzeko arropa eta janaria ozta-ozta. Alaska Minata izeneko filmaren osagaiak dira eta dokumental horrek freeride espiritua saria lortu zuen. No es una gran película, pero es nuestra experiencia como primera vez en Alaska y bueno, y ojalá seguir haciendo más películas y más viajes y conocer más gente y vivir de lo que hacemos, ¿no? Que es nuestra pasión, la montaña. San Lariko Freeride Film Festivaleko pelikularik onena Sebastien Montarroset ekoizle frantziarraren azken lana izan zen. Gurean ezagun da produktore hau Kilian Jorneten pelikulak egin dituelako hain justu ere. Bah là, si tu passes, t'es Batwoman là. Kasu honetan, One Step Beyond aurkeztu zigun Geraldine Fasnatz ausartaren bizitzara aurreratzeko. Snowboardlaria ez ezik, base jauzilaririk onenetakoa ere bada, Geraldine.
Film laburren kategorian Mathieu Brouillardek zuzendutako Free Riding the Perfect Line pelikulak irabazi zuen. I guess one of the more, unusual characteristics I have that some of my free skiing friends kind of think is funny is I always ski with crystals and rocks. Oakley White Allen free eskiera amerikarrak Berbieko ekstremaz duen ikuspegiaren ingurukoa da. Zinematografiarik onenaren sariarekin bukatuko dugu. White Noisek irabazi zuen Xavier Delagu baionarra protagonista duen lanak. This is my winter filmarekin izandako arrakastaren ondoren snowboardaren gaineko bere ikuspuntua berriz ere partekatzea erabaki du.